Energia berriztagarrien burujabetza lortzeko bidean, INR eta Energiak Senpereko Zaluaga eremuan parke fotovoltaiko bat eraikitzeko proiektua aurkeztu dute. Honela orain arteko energia berriztagarrien ekoizpena bikoiztu egingo lukete eta asmoa Ipar Euskal Herrian ekoizturiko energiaren zirkuitu itxi bat sortzea dute. Arratsalde on deizuela guztioi, Donibane Loitzuneko merkatu honetatik, eta gaur hizpide izango dugun beste gaia EHZ festivala izango da. 10 egun barru hasiko da arberatzen, aurtengoa edizio berezia izango da, 30 urte betetzen baititu festivalak, udaberrian podcast aurkeztu zuten, eta orain berriz liburuarekin datoz. Auzolanaren lurretan izenburupean aurkeztu dute, eta 30 urte hauetako argazki eta testigantzak biltzen ditu. Guzti honekin, ekin diezaiogun, ekainaren 16ko iparraldearen orenari. Senpereko Zaluagako hondakindegi zarrean, parke fotovoltaiko bat sortuko du INR kooperatibak. Proiektua Euskal Elkargoa eta Senpereko Herriko Etxearen laguntzarekin burutuko da, eta orain arteko energia berriztagarrien ekoizpena bikoiztu egingo dute. Zen da proiektu egitar bat, eskala handikoa, konparatzeko gutxi gora bera, orain gaur egunak, ekainean, baditugu jadanik 38 zentrala fotovoltaiko INR-en funtzionamenduan, teilatuetan bakarrik. Eta denak elgarrekin 2 megawatt pikoko potentzia dute. Eta hor justu Zaluagako proiektu batekin, 2,6 megawatt pikoko zentrala ukanen dugu, beraz, gure 38 zentralak baino gehiago. Asmoa, energia INR kooperatibak sortu eta energiari saltzea da. Honela, bertan ekoiztutako energia berriztagarriaren zirkuitu itxi bat sortuz. Luzaroko helburua, ez gira bate ono arribatuak, baina litaike tokiko kontsumitzaileak erostea energiari, eta energiak erostea energia hori ekoizle batzuek eta ekoizle horiek zagatik ez INR izan eta tokiko proiektuekin. Eta beraz, ukan miskat energiaren zirkuitu labur bat, tokian bertan, INR ekoizpenan, energia hornikuntzan eta beraz kontsumitzaileak energiari erosten. Orain arte, INR eta Energiak elkarlanean egin dute lan, baina ezin diote batak besteari energia saldu edo erosi. Elkarte txikiak baitira. Aurrerantzean ordea, ahal izango dute. Arte ez dugu direktuki saltzen energiari, beraz ez dugu zirkuitu labur hori zinez burutzen. Eta hor, proiektu potoloa denez, hor, Senpereko hori, kontratu bat pasten dugu Luzaroan, hor, 30 urtez energiarekin, aier saltzeko energia guzia, eta ondorez da zinez lehen konkretizazio importanta, zirkuitu labur horrena. Etorkizunera begira, INR kooperatibak beste energia iturri berriztagarriak aztertzen ere hasi da. Hala nola, biomasazko energia edota hidroelektrikoa. Eta gainera, fotovoltaikoan egoera gogortzen da hemen, edo kontestua ez da hain ona, urrengo urteentzat. Badira toki batzu, nun sarea saturatua den, eta beraz, ezin dira gehiago garatu proiektu kakutzen artean potoloak, adiraz 200 metro karratu baino handiagokoak. Beraz, kontestua piskat komplikatu da, eta ere estatuaren laguntzak jausten dira fotovoltaikoan. Beraz, hortako ere nahi dugu bereutasunean horako proiektuak biderkatu. Zaluagako parke fotovoltaikoaren proiektua sustengatzeko, zaluaga.eu atarian informazioa eta INR-ko parte sozialak erosteko aukera dago. Aurrerantzerako beste 7 proiektu dituzte begiztatuta, energia berriztagarria bertan sortu eta kontsumitzeko. Auzolanaren lurretan, hauxe EHZ festivalaren 30. urteurrenaren kari argitaratu berri den liburuaren izenburua.
Festivalak zerbait definitzen badu auzolanak baita. Hastapenetik gaur egunera eta kontakizunean ere horixe nabarmentzen da denaren gainetik. Horrek definitzen baitu bai EHZ eta belaunaldi ezberdinak militantzian formatuak izan dira EHZ-etan eta auzolanaren bidez batez ere bai, gure baloretako bat da bai. Lekukotasunez beteriko kontakizuna kronologikoa, herriz-herrikoa, arrosatik hasi eta arberatzeraino. Belaunaldi bakoitzak osazezakela bizi izan zuen garaiaren kontakizun kolektibo bat eta irakurleek ere ala jaso eta era berean egia da EHZ ez dela uarte bat, EHZ bizi da Euskal Herriko testuinguru batean, orduan aldaketa sozial, kultural eta politikoek eragina dute EHZ-arengan eta EHZ ez dago joera globaletatik kanpo, orduan garai bakoitzean musikaren industriaren arloan, politikaren arloan, militantziaren arloan izandako aldaketek EHZ balintzatu dute eta kontakizun kronologiko horrekin hori isladatu nahi izan dugu. Laborantza, euskara, gizarte mugimenduak eta militantzia ipagai besteak beste festivalaren bihotzak. Lekukotasunez beteriko liburua. Garrantzitsua zen guretzat EHZ egin dutenen ahotik kontatzea eta ez historia liburu hotz bat bezala. Auzolanean antolaturiko festivala izatea, uste dut badela EHZ-aren misterio politetako bat edo bere arrakastaren gakoetako bat ez. Uste dut EHZ beti saiatu dela bere tikitasunetik zubiak eraikitzen. Euskal Herriko kostalde eta barnealdeko gazteen artean, gazte euskaldun eta ez euskaldunen artean, azken urtetan ikusten dugu bereziki nola irisarri eta arberatze bilakatu diren Euskal Herriaren luze zabalean kulturgintzan eta herrigintzan lanean ari diren gaztean topaleku mugen inposaturiko muga horien gainetik. 30 urte hauetako bizipenezarago erronkak, lorpenak eta zailtasunak ere aipatzen dira. Garrantzitsua zen guretzat alde baikoak eta alde positiboak erakustea, baina ere alde negatiboak. Eta liburua irakurtzen eta elkarrizketa guzti horiek egiten, hartu gira belaunaldi guztiek ukan dituzela mementu dorpeak eta azkenean honek egiten du gaur egungo belaunaldiari pentsatzen dut honek eginen jola joartzea bazgarela bakarrik eta belaunaldi guztiak ukan dituztela eztabaida handiak. Irudiek eta argazkiek ere protagonismoa dute liburuan, bilketa lan handia izan da, diseinua berezia. Balioan jarri nahi dugu Maiena Uart festivaleko laguntzaile eta diseinatzaileak egindako lan berezia. Sekulako sormen lana gehitu dio lehenagotik egindako lanari, zuk diozun bezala, argazki bakoitza bereziko katuta, azkenean orrialde bakoitzari diseinu propioa jarrita kasu honetan, eta uste dugu etxean edukitzeko eta urte luzetan gordetzeko obiektu polita ere izanen dela liburu hau. Eta bereziak ere ilustrazioak Nainturriagak hartu du estetika jasotzeko ardura. Elkar argitaletxearen eskutik 1500 ale argitaratu dira euskaraz eta udazkenean frantsesez ere argitaratuko da liburua. Podcastaren ostean iritsi da lan hau eta 30. urteurrenaren karietara dokumental bat ere prestatzen ari dira. Iraganari iso jarri ordez, orainari begiratu diogu eta gure xedea da modu horretan ikusentzuleak pantaila handian ikustea gaur egungo gazte belaunaldi horren kezkak zeintzu diren, Euskal Kulturgintzaren panoramari daukionez, militantzia ereduari daukionez, Ipar Euskal Herrian publiko berrietara iristeko erronkari dagokionez, halako erretratu bat egitea da gure asmoa eta dokumentalaren grabaketak aurtengo EHZ-etan bertan bukatuko ditu. Hilaren amaieran EHZ festivalaren 30. edizio ospatuko da ekainaren 26-tik 28-ra. Euskal Herriko festival kutxuna galdu ezineko hitzordua musikari eta publikoarentzat, ibilbide osoa jada liburu batean bilduta, memoria kolektiboaren altxor eta oroigarri. Bai, garrantzitsua zen hainbeste testigantza eta objektu fisiko batean ere biltzea, ondoko belaunaldiak ere hortaz jabetzeko eta historia guzti hori ere egoteko denen eskutan. Eta Euskal Herria zuzenean festivalari tiraka 10 egun barru hasiko da arberatzen eta 3 egunez ikuskizun, animazio, tailer eta kontzertuek ez dute etenik izango.
Tartean izango dira Niko Etxart, Nina Koyote eta Txiko Tornado, Merina Gris, RTZ, Anestesia, Eskabidean, Etzakit edota ikusten ari garen Space Mukaki taldeak. Festivalaren informazioa eta egitarau osoa euren webgunean edota sare sozialetan topatuko duzue. Guk bitartean plazetara itzuli berri den Space Mukaki taldearen ikuskizun honekin agurtzen zaituztegu. Hauek larunbatean ekainaren 27an ikusi ahal izango dira EHZ-etan. Bitartean, arratsalde ona izan eta bihar arte.